Gertaera konposatu baten probabilitatea kalkulatzeko egin behar duguna da gertaera konposatua osatzen daben gertaera bakunen probabilitatearen biderkadura. Imaginatu karta sorta batetik bi karta ateratzen ditugula eta kalkulatu nahi dugula lehenengoan kopa eta bigarrenean kopa ere ateratzeko probabilitatea. Hemen izango genduan konposizio bat, gertaera konposatu bat, bi gertaera simplez osatutako gertaera konposatua. Orduan egin beharko genduan asan, honen probabilitatea bider honen probabilitatea. Orduan probabilitate horiek hemen jarriko ditugu eta probabilitate horiek ezagutzeko lehenengo eta behin zehaztu behar dugu bi gertaera hauek askeak badira edo ez. Askeak baldin badira, zuhaitz diagrama horrela geratuko litzaiguke eta orduan, begira, lehenengoa kopa izatearen probabilitatea izango litzateke 10/40. Beraz, 10/40. Bider, bigarrena, kopa izatearen probabilitatea 10/40 ere bai, bider 10/40, honek ematen du 1/16. Orduan, zer da hemen egin duguna? Hemen egin duguna izan da lehenengoa kopa izatearen probabilitatea bider bigarrena kopa izatearen probabilitatea. Ikusten duzuenez, bat dator hemen dagoen formularekin. Hemen daukazue formula orokorra. Zer gertatzen da A eta B, kasu honetan lehenengoa kopa atera, bigarrenean kopa atera ere bai, menpekoak izango balira. Hau da, itxulera gabe egiten dugu, ezta? Hau da, nik bigarren karta ateratzera noanean lehenengoa kanpoan utzi dugu. Orduan karta bat gutxiago dago karta sortan. Orduan, kasu horretan gertatzen dena da zuhaitz diagramako probabilitateak aldatu egiten direla pixka bat. Orduan, biderketa egiterakoan izango genduan lehenengoan kopa ateratzearen probabilitatea 10/40, bider, bigarrenean kopa ateratzearen probabilitatea 9/39. Orduan honek, biderkatzen baldin badugu, kalkulagailuarekin ematen du 3/52. Zein da kontua? Kontua da, orain, egin duguna izan dela. Lehenengoa kopa ateratzearen probabilitatea bider, bigarrena kopa ateratzearena, jakinda lehenengoa kopa atera dela. Marra hau ez du esan nahi zati, hau ez da zatiketaren ikurra kasu honetan. Hau da baldintzaren ikurra. Hau da, nik kalkulatzen ari naz gertaera honen probabilitatea jakinda hau gertatu dela aurretik. Orduan, zergaitik zehaztu behar dugu hau? Begira, nik kasu honetan, menpekoak direnez, kopa izatearen probabilitatea aldatu egiten da. Kopa izatearen probabilitatea lehenengoa kopa izan bada, da 9/39. Baina bigarrena kopa izatearen probabilitatea jakinda lehenengoa ez dala kopa izan 10/39. Aldatu egiten danez, nik zehaztu behar dut nolabait hartzen ari nazen probabilitatea dela hemen goian dagoena. Orduan, zelan zehazten dut hori? Jartzen dut horrela, jakinda lehenengoa kopa izan dela. Hemen ez dago baldintza hau jartzeko beharrik, zergaitik, kopa izatearen probabilitatea hemen, zein hemen, bardina da. Askeak direnez, probabilitateak ez dira aldatzen, orduan ez dago zehazteko beharrik, berdin dio nondik hartu. Baina hemen ez, hemen zehaztu behar dugu, ze probabilitatea hartzen ari garen. Menpekoak direlako. Orduan, formula orokorra horrela geratuko litzaiguke. Jarraitzen dugu hurrengo diapositiban adibide batzuekin. Irakurriko dugu ariketa. Kutxa batean 5 bola gorri eta 3 beltz dagoz. 2 bola ateratzen duguz bata bestearen atzean. Kalkulatu biak gorriak izateko probabilitatea. 2 bola hauek ateratzen ditugu itxulerari gabe, orduan esan nahi du 2 gertaera horiek menpekoak direla. Eta kalkulatu behar dugun probabilitatea da lehenengoa gorria eta bigarrena gorria izateko probabilitatea. Orduan, konposizio honetan 2 gertaera hauek menpekoak direnez, konposizioaren probabilitatea izango da lehenengoa gorria izatearen probabilitatea bider, bigarrena gorria izatearen probabilitatea jakinda lehenengoa gorria izan dela. Begira, hemen daukagu zuhaitz diagrama eta egingo duguna izango da zuhaitz diagrama honetan probabilitateak osatu. Orduan, probabilitateak geratuko litzaiguke.
bost zortziren, hiru zortziren, lau zazpiren, hiru zazpiren, bost zazpiren, bi zazpiren. Bai? Bale, orduan. Lehenengoa gorria izatearen probabilidadea bost zortziren. Bider, bigarrena gorria izatearen probabilidadea jakinda lehenengoa gorria izan dela lau zazpiren. Bai? Begira, hemen daukagun baldintza hau esaten digu kalkulatu behar dugun probabilidade hau da, bigarrena gorria izatearen probabilidadea hartu behar dugula hau. Bai? Ze baldintza jarri dugun baldintza da lehenengoa gorria izan dela. Bestela, hau ere hartu geinke, bai? Hau da, bigarrena gorria izatearen probabilidadea da hau, baina hau ere bai. Claro, baldintza hau jartzen dugunean ja, orduan hemendik abiatu behar gara. Lehenengoa gorria dela esan dugu. Orduan, probabilitate hau hartu behar dugu, bai? Bueno. Orduan, hau izango litzateke, bost, 14. Eta listo. Egingo ditugu ariketa hauek ere bai. Begira, bi txanpon bota eta biak gurutze ateratzeko probabilitatea. Orduan, lehenengo eta behin zuhaitz diagrama egingo dugu. Zuhaitz diagrama honetan bi txanpon botatzen baditugu horrela geratuko litzaiguke. Bale? Horrela. Eta, bi txanpon botatzen direnean, lehenengoaren emaitzak ez du eragiten bigarrenaren emaitzen probabilitatean, orduan askeak direla esan dezakegu. Beraz, lehenengoan biak gurutze izango litzateke lehenengoan gurutze eta bigarrenean gurutze. Eta askeak direnez, izango da lehenengoan gurutze ateratzearen probabilidadea bider bigarrenean gurutze ateratzearen probabilidadea. Orduan, bat zati bi, bider bat zati bi, bat zati lau. Venga, bagoaz bigarrenarekin. Bi dado bota eta biak zenbaki bikoitiak izateko probabilidadea. Honek ere askeak izango dira, bai? Nik bi dado botatzen ditudanean lehenengo dadoan ateratako emaitzak ez du baldintzatzen. Bigarren dadoan aterako dudan emaitzen probabilidadea. Orduan, esango genduan, lehenengoan bikoiti atera eta bigarrenean ere bikoiti ateratzearen probabilidadea izango da. Lehenengoan bikoiti ateratzearen probabilidadea bider, bigarrenean bikoiti ateratzearen probabilidadea. Dado batean bikoiti ateratzearen probabilidadea da 3 zati 6, bider 3 zati 6, bat zati lau ematen du honek. Bederatzi zati 36, bat zati lau. Eta azkenengo adibidea. Bi txintzeta bota lehenengoa punta gora eta bigarrena punta bera agertzeko probabilidadea. Begira. Badaezpada zuhaitz diagrama egingo dut, ondo ulertuta geratu daiteen, baina da beste bin antzekoa. Txintzeta bat botatzen dugunean, bakarrik daude bi aukera. Punta gora edo punta bera. Eta zein da bakoitzaren probabilidadea bat biren. Horrela. Orduan, bi txintzeta botatzen baldin baditut, zuhaitz diagrama geratuko zaigu horrela. Baina argi izan behar dugun hemen, garrantzitsuena da argi izatea, horrela, bi gertaera hauek askeak izan behar direla. Nik lehenengo txintzetan lortzen dodana, ez daukainolako eraginik bigarren txintzetan lortuko dodanarekin. Orduan, lehenengoa punta gora eta bigarrena punta bera izango litzateke lehenengoa punta gora gertatzearen probabilidadea bider bigarrena punta bera gertatzearen probabilidadea. Bat zati bi, bider, bat zati bi, beraz, bat zati lau.